Bihar belodromoan, sua irabazi arte dokumentala estreinatuko dute, eta dokumentalaren zuzendari Mikel Fuentes daukagu hemen gurekin, eta Realeko Kirol zuzendaria den Garbin Etxeberria, zer moduz? Ondo. Kaixo. Ongi zaudete, biharko estreinaldirako gogoz, edo nola zaudete? Bueno, pizkat, beldur, lotxa, eta gogoz baita ere. Bueno, belodromoa sala hundilla da, eta, bueno, agian gu ez gaude ohitutak hor egotea, eta bueno, baina bueno, pozik baita ere, eh. Garbine? Ba, ni gogo asko dakat. Horretik ikusia dakat, bueno, ara, dokumentala, eta iruditzen zait, ba, bihar han elkartuko geran guztiok, bueno, beraiekin tartekatze hori, partekatze hori, ba, handi izango dala. Realeko nesken taldeak Espainiako kopa irabazi arteko ibilbide hori, bide hori erakusten du dokumentalak, ez da? Bai, bueno, dokumentala hasten da aste horrekin ba bizi edo aste horrekin irudiekin eta ikusten da ba astelenan, aste artea, aste azkenan bere bizitza eta gero ja finala. Egunez eguneko aste hori orduan, eta nola sortzen da dokumental hau egiteko ideia edo? Zein helbururekin? Ba, final aurreko eta gero, aurrekoak eta gero, ba, sortzen da ideia bat, ez da? Ba, egin dezakegu hau. Bueno, ba, venga, bai, egingo dugu ba, dokumental bat edo erreportaia bat, eta gero eta egunak pasatzean, ba, haundia egiten da, eta ez dakit, inflexio puntu hori izan zen irabazi, kopa irabazi eta, bueno. Claro, hor aktore lanetan dauzkagu Realeko neskak. Zer moduz hartu zuten bertan parte hartze hori, dokumental hau egitearen erabakia hartzen denean, beraien parte hartzea nolako izan zen? Bueno, hasieran zaila, ez da, ba, kamarak sartu aldagelara, ba, zaila da beraientzat, baina gero eta egunak pasatzen dira, ba, beraiek hobeto bizitu zuten, ez? Esraiet, egia da, Mikelek esan duena, bueno, ohituta, ez gaude, ez daude, baina aste horrek, ba, deno jarri gintuen, bueno, pixka bat alertan, ez da, eta egunero finala inguratzen zen enean, bo, grabaketak ere igual interesanteagoak ziren. Batu zirela baldintza ezberdinak, batetik zegoen finala bera eta bestetik egiten ari zineten lana, ez? Bai, nik uste dut, bueno, finalaren bururatze zaio klubari grabazio hori, ba, bueno, ba, ja finala jokatzea, ba, izugarrizko, ez, erronkazelako eta historian eta emakumearen futbolean, Realak ez zuen inoiz hori lortu, orduan, bueno, pixka bat, bideo edo dokumental hortan plasmatzea nahi zuen klubak. Eta ba, noiztik, nora, eta junginan pixkanaka dokumental hori gehitzen eta honditzen. Eta orduan, ba, izan zen jokalarientzako ere esperientzi oso polita, eta guretzako ere arduradunentzako. Claro, historikoa izan zitekeen momentu bat jaso egin nahi zenuten. Eta historikoa izan zen, zeren gero, claro, irabazteak dokumental honen bukaera edo baldintzatzen du, ez? Bueno, nik uste dut zala dokumentala esan duten bezala, ez? Ba, finala jokatzearekin ere ja handia zelako edo lortu zena ba, polita zelako klubarentzat, baina gero gertatutakoarekin oraindik ere egin duten lana ba, oraindik izugarriagoa da eta nik uste dut ba, hori ja historiarako betirako geldituko dela eta gaina imaginekin daukagu ja, ez? Horri aztu ezina izango da denontzako. Mikel, ospakizuneko irudi asko ikusiko ditugu, ze hori gainera pantalla handi batean, agian gehiago ospatu beharko duguna. Bai, ikusiko dira, bai, eta ez, ezta, bueno, aste osoko dokumentala da, orduan, bueno, partekatutak daude irudiak, eta bere bizitzaren irudiak ba, sartu genituen, eta baita ere ba ospakizunaren irudiak eta bere bizitzaren irudiak diozunean zer dira beraien egunerokoan? Bai, guk nahi genuen erakutsi ez bakarrik
futbolaren irudiak, bere bizitzaren irudiak baizik, ez da? Bere eguneroko bizitza, ikasketak, bere bizitza etxean, eta, bueno, hori nahi genuen erakutsi, ba, bere egoera erakusteko, ez da? Nola da nesken taldearen bizitza. Espainiako kopa irabazi duen talde horren egunerokoa zein den ere bai, ez da? Bai, ez da bakarrik zelaira mugatzen. Horri da. Beraiek, bueno, Zubietan bai, ordu asko egin zituzten, baina gero jokalarien egunerokoan, ez? Mm-hmm. Ba, futboletaz aparte gauza gehiago egiten dituzte, ikasi, gero familiak daukan eragina, bueno, ze ingurutan bizi diran, ez dira, ez ziren hain ezagunak. Ez ziren hain zagunak, orain, eta orain honekin ikuste, bai, izenak eta bizena dakizkigu. Esan dugu bihar estreinatuko dela belodromoan, ze suposatzen du horrek zuentzat? Belodromoan estreinatze horrek? Leku handia da? Bai, guretzat posa handia, ez da, ez genuen espero hau. Orduan ba posa handiak, lotxa baita ere, eta, bueno, pizkat beldur. Belodromoa Donostiako sala handiena da. Baina, bueno, gustatuko leitzaiguke gero eta jende gehiago etortzea, eta, bueno, ba, espero dugu beteta egongo dela. Ez dira bakarrik futbolzaleak egonen? Futbolzalea ez dena ere, gustora gerturatuko den dokumentala da? Bai, bai. Ez da futbola bakarrik, ez da partido bat ikustea, ez da baloia bakarrik ikusiko. Gauza asko daude atzean, ez da? Nik uste dela, hori da, historia polit bada. Eta gaina historiaren bukaeran, ba, bueno, gauza oso bolita gertatu zen. Eta gauza, nik uste imagin horiekin jendea unkitu egingo dala, eta denok bizituko degunan oso bolita izango dala. Bai, hori da, bakarrik ez da ateratzen futbola. Nik uste dute pelikula erronka bat dela, nesken erronka bat dela, eta hori ikusten da. Nola bizitzen dira, nola lortzen dira, diren bere erronkak, eta bueno, hori nik uste dute polita gelditu da dela pelikula. Oso ongi, ba esan bezala bihar da zita, estreinatzeko zita hori, zorterik onena, ea ospatzen duzuen ere bai, berriro ere, beste ospakizun handi bat egiten duzuen belodromoan bertan gerturatzen diren guzti horiekin, eskerrik asko Zurriolako butakan izateagatik. Eskerrik asko. Mila esker zuei. Bueno, eta orain, ba futboletik, sukaldaritzara eginen dugu salto. Sukaldean sartuko gara, kulinari zinema sailean egun hauetan estreinatu duten film batekin. Bittor Argonizen, Vivir en el Silencio filma. Irudi batzuk ikusiko ditugu jarraian.